Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa Telebistara, egun ez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur irailak 20 dugu, aste azkena. Arratsaldeon Ainhoa. Arratsaldeon Arraitz, zer moduz? Ondo. Egun bai. Polita ez da, aterazegu gaurko. Bai, oso eguzkitsua eta ematen du horrela jarraituko duela, beraz? Dumela. Oso, bueno, gaurkoan pixkoa denetari gertatu da, ez? Batik bat hor, hemendi kilometro batzuetara dugun Katalunian, atxiloketa pila bat izan dira. Bai, politikarien artean, gainera. Bai. Ja, gobernuko goikargudun 12 atxilotu dituzte, ez? Eta erregistroak egiten ari dira, beraz, nahiko lurrikara handia. Bai, bueno, lurrikara ere Mexikon. Hori da. Zo, lurrikara handia izan zuten, gainera etxebizitza pila bat erori ziren, eta... Bai, dagoeneko berrehun hildako baino gehiago, gainera. Bai. Bai, azkar konpontzen den guztia. Ba, bai. Zer dugu gaurkoan efemerideetan? Bueno, ba, alde batetik zinema gaiak, izan ere gaur egun ospetsuenetakoa den zinemaldi bat ospatzen hasi zen urtero, gero ikusiko dugu zein. Eta gero bestalde, ba, sufragio unibertsala adostu, bueno, onartu zen, ere garrantzi handia duen politika arloko eremu batean, eta ikusiko dugu ere. Usangi. Eta gaurkoan egunkarietako albistei dagokionez, Nafarroa mailan gaurkoan Diario Navarra egunkarian Donald Trump dugu ba protagonista nagusi, izan ere aipatu du Ipar Korea suntsitzeko helburua duela, beraz ikusuko dugu da zer egiten duen. Bestalde Diario Notizia egunkarian gaurkoan protagonista nagusi Katalunia dugu, hortxe ba bueno, ikerketa bat ireki dutelako Gironako udalean, eta bueno, ba, bostu eta askorako ematen duela gaiak, eta gara eta berri egunkarian ere, ba, protagonista nagusiak Katalunia. Beraz, bostu dut egun hauetan askorako eman behar digula Kataluniako gaiak ez da. Bai, urri arte gainera hori hor dugu data. Ba, bai, hori da, bueno, has gaitezen hor nola. Has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1946. Urtean Kaneseko zinemaldia ospatu zen. Ez zen ospatzen zen lehendabiziko aldia, baina ordutik geroztik urtero ospatzen hasi zen. Era berean 1976. Urtean Europako Parlamentuan sufragio unibertsala onartu zen. Horren ondorioz emakumeak politikariak bozkatzeko aukera dute gaur egun. Gatxetearen obrak 2008-2008 abiarazten eskintizion aierdik, sustapen ministerioari. Bertzalde aierdik salatu du, Nafarroako gobernuaren proposamena atzera botatzen kustatuak erabilerituen argudioak faltsuak direla. Nafarroako gobernuak eutal 88 milioi euro jarriko ditu enplegu politika aktibotarako. Komisiones Obrera, UGT, zen eta Gizarte Ekonomiako Enpresen Konfederazioarekin lortu du 2017-2020 bitarteko hitzarmena, labek kontra bozkatu. Bertsolaritza kultura intereseko ondare izendatuko dute Nafarroan eta bertzalde, 9 ikasten eskainiko ditu Euskal Bakatu Udako Euskal Unibertsitateak udazkenean irunean aipatzeko Udako azken ikastadua beran eginen dela hilaren 30ean biondakinen kompostaren erabileraren inguruan. Eta irunean mugikortasunari buruzko informazio guztia irubebikoitzen mobilidad panora.es webgunean bilduko dute. Mikel Goñi pilotari ohiari 8 urteko espetxe zigorra ezarri diote mehatxu eta lesio delituak egotzita. Eta albistekin bukatzeko futbolean gau, erregeko pa Osasunak Kadizi egingo dio bisita, arratxeko 9. Eskerrik asko Aitziber Iturria eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik. Egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu egunero bezala, lehenik eta behin Diario Navarra egunkarian. Hauxe dio gaurkoan lerroburuak Diario Navarra egunkarian, Trumpek Ipar Korea suntsitzarekin mehatxatu du Nazio Batuen erakundean. Amerikako Estatu Batuetako presidenta Kim Jong gizon suziria bezala izendatu zuen,
eta Nazio Batuetako erakundeetako estreinaldian Venezuela eta Iran erregimen errebelde bezala seinalatu zituen. Bestalde, gaurko argazkiko protagonista Pio Hamabigarrena etorbidea dugu, biribilgune bat Pio Hamabigarrenarentzat, Nafarroako etorbideko bidegurutzeko semaforoak kentzea izango litzateke proposamena. Bukatzeko beste bi albiste azpimarratuko ditugu, batetik nazioarteko ezbehar baten inguruan hitz egiten digute, 7.1 bat gradutako lurrikara batek, 10 abarkatu hildako eragin ditu Mexikon. Eta bukatzeko Mikel Gongiri 8 urteko kartzela zigorra bota diote pilotari ohiari. Bestelako kontuak Diario Notizias egunkariko lerroburuan, Nafarroako zoru klausula epaiak hipotekako gastuak baliogabetu ditu, baina ez ditu banketxeak ordaintzera derrigortu. Lehen sententziaren erabakia izan da oraintxe aipatutakoa, bestalde lerroburu txikiago batek hauxe dio, Aierdik gezurra esatea leporatu dio sustapen ministeritzari AHT-aren inguruan. Bestalde gaurko argazkiko protagonista Katalunia dugu, CUP-ek 2015an jarritako salaketa baten ondorioz Puigdemont ikertzen ari dira. Erregistroaren argazkia dugu hortxe eta herritar batzuk protesta egiten ageri dira. Bukatzeko gutxienez 80 hildako Mexikoko lurrikaran eta amaitzeko Nafarroak kartzeletako osasungintza eta hezkuntza har dezan eskatu du salaketak. Katalunia protagonista nagusi gara egunkarian, lerroburuak hauxe dio Rajoyek urriaren bata zapaltzen jarraitzen du eta ez du PSOEren babesik lortu. PP eta Ciudadanosek ez dute inolako babesik lortu kongresuan adierazpen askatasuna libreki urratzeko. Hortxe dugu Kataluniako argazki bat esteladarekin, etxe bateko fatxadan. Bestalde, erreportaia gaurkoan Kataluniaren ingurukoa, Jon Salgado kazetariaren eskutik, alkateak deklaratzera deituak izan dira, herriari hitza emateagatik. Bukatzeko beste bi albiste nabarmenduko ditugu, mailarik altuena hartu du Maria Urakanak Puerto Ricorako bidean. Eta bukatzeko 643 euroko plusa kobratzen dute, estatuko segurtasun indarrek eta desagertuta gero. Eta berri egunkarian ere Katalunia protagonista dugu, alkateak protagonista nagusi, hauxe dio lerroburuak, alkateek ez dute deklaratu. Kataluniako urriaren bateko galdeketaren batik zitatutako lehen alkateak joan dira auzitegietara. Ez dute deklaratu, Guardia Zibilak galdeketarako jakinarazpenak antzeman ditu terrasan, herritarrek protesta egin dute aurrean. Kontu gehiago beko aldean argazki batez lagunduta, autogobernu amaiaren bueltan, gaur bilduko da berriro Eusko Legebiltzarreko autogobernu lantaldea. Eta bukatzeko, hegaldi konpainia baten albiste txar batekin amaituko dugu, izan ere Ryanairrek bertan bera utzi ditu, 2100 hegaldi urri arte, beraz, kontu zibili. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira, hiru albiste nabarmentzekoak, batetik Iruñeko aldezarreko kontuak, estalitako jolastokia eskatu du San Francisco Eskolak parlamentuan. Bestalde, Euskara kontuak, nola dago Euskara Nafarroako Unibertsitate Publikoan, eta bideo bat ere ikusgai gai honen ingurukoa, bukatzeko Nafarroak kartzela eskumena berreskuratzeko eskatu du salaketak parlamentuan. Ikus dezagun gaurko eta aste honetako agenda. Gaur guarteko jaiak izanen dira, anaitasunaren jaiak konkretuki. Egun osoa izango da eta irailaren 24 arte iraungo dute. Gaur ere Nebula Tabernan kontzertua egonen da The Guris taldearen eskutik. Arratsaldeko 8:30 izango da eta sarrera 18 eurokoa. Ostiraletik igandera San Fermin txikito ospatuko da Iruñeako Aldezarran. Ostiralean ere Burgoen plazan kontzertua Takoma taldearen eskutik. Zentral Kafe antzokia antolatzen du, arratsaldeko 8:00 izango da eta doako sarrera dauka. Baluarte Jauregian ostiralean ere beste kontzertu bat Nafarroako Orkestra Sinfonikoaren eskutik. Arratsaldeko 8:00 eta sarrera 30 euro. Ostiralean, Atarrabiako kulturetxean, arratsaldeko 8:00, kontzertu omenaldia egonen da.
Leonard Coheni izango da omenaldi hori eta sarrera 3 eurokoa izango da. La Carbonera tabernan ere ostiralean beste kontzertu bat, Enklabe taldea, gaueko 10:30 izango da eta doakoa da. Larun batean Baluarte jauregian Nafarroako musika garaikidearen jaialdiaren barne urakoa ikuskizuna eskainiko da. Arratsaldeko 8:00 sarrera 10 euro. Iruñako Gaztelu plazan ere larun batean beste kontzertu bat, La Pamplonesaren eskutik, ordua arratsaldeko 8:00. Larun batean eta igandean arratsaldeko 7:00 antzeslana eskainiko da Gaiarrean zokian, izenburua La Tabernera del Puerto. Iruñerriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Iraiak 20 dugu gaurkoan ikus ezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñeko udalak abian jarri du garaikide euskarazko adierazpen artistiko garaikideko erakusketa bat antzerkia, dantza, musika eta performanceak biltzen dituen 7 proposamenak iraiaren 29-tik urriaren 25-era egingo dira. Eta bestalde Iruñeko auzoek aukera izanen dute urtero zuhaitzik preziatuenak aukeratzeko auzoko zuhaitza udal proposamenaren bidez. Eta bestalde autodefentsa feminista zibiboxarera iritsiko da urriaren 11-tik aurrera izan eman daiteke Mendillorriko zibiboxan izanen da ikastaroa. Eta bestalde Pablo Sarasate musikariaren heriotzaren urteurrenaren harira hainbat ekimen antolatu ditu udala kaste honetan, izanen da astearte eta ostegun artean kontzertu bat edota familientzako tailer artistiko bat izanen dira besteak beste. Eta bestalde Iruñeko udalak pentsio publikoen aldeko mugimendua babestu du. Santo Domingoko aparkalekua itxi eginen da gaurtik hasita datorren astelen arte, iraiak 25, San Fermin txikito jaiak direla eta eginen da aldaketa. Eta deskalzo oskaleko igogailuetako bat itxita egonen da bi egunez konpontzelanak egin behar dituztelako. Mugikortasun astearen barruan Iruñeko udalak emakumei zuzendutako txerrindula martxak antolatu ditu iraiaren 25 arte izena emateko aukera daukazue. Aurrera egin dezagun Berriobitiko udalarekin, Berriobitiko udalak parte hartze prozesu bat ireki du Artika Berriko erdiko enparantzaren inguruan herritarren desirak eta nahiak ezagutzeko prozesua 2017ko irailetik abendura egingo da. Bestalde, iraiaren 11-tik aurrera, hainbat konponketa eginen da muinoen artean trenbidearen gainetik dagoen pasabidean. Euria egiten duenean edo izotza botatzen duenean, zorua irristakorra ez egotea saihestu nahi da horren bidez. Eta ikasturte berriari begira Berriogoitin eta Berriobeitin eskola autobusetarako 3 geltoki egokitu dira kontzeju horietan autobusen ibilbideak antolatzeko. Eta bestalde Berriobeitiko udalak diru laguntzak emanen dizkie udalerrian kokatutako establezimenduei jarritako errotulazioan euskara erabiltzen badute. Aurrera egin dezagun oraingoan Berriozarrekin 2017-2018 udal ikastaren diru laguntza deialdia eskabide aurkezteko epea zabali dago urriaren 11 arte Berriozarko udaletxean. Berriozarko jaiak 2017 argazki lehiaketari dagokionez, argazkiak Berriozarko udalaren auzo bulegoan aurkeztuko dira iraiaren 11-tik 22-ra. Eta bestalde euskarazko udalekoak diru laguntza eskaerari dagokionez, udaletxeko erregistroan aurkeztuko dira iraiaren 1-tik 29-ra. Aurrera egin dezagun burlatarekin azkenik, Gaztelekuko ikastaroetan oraindik plazak daude aisialdiko monitore ikastaroa gazteentzako antzerki tailer euskaraz eta gazteentzako antzerki tailerra gazteleraz izanen dira ikastaro horiek. Bestalde euskara ikasteko diru laguntza deialdia izanen da eskaerak aurkezteko epea irailaren 30-ean bukatuko da.